Zer, inork ez aldite zer esan bihar. Agian beste pintxo mota bazen? Zer, baino inork ez aldite esan bihar, modelo nahi eten izan edo zer. Hain gaizkiin aldet. Gure gaurko gonbidatuari pintxo bajaten ari zela esan zioten ea modelo izan nahi zuen. Baino nire kasuan ez du funtzionatu. Baina zer, modelo izan nahetela, modelo! Zaldit inorrek kaso egin behar. Kaixo lagunak eta Jon Arribalzaga, ongi etorri, zer moduz? De lujo, dena ongi. Hemen hain hau, pintxua jandatx jan, gordinitan ajandiat, eta nahi inorrek etxia deitu. Oia, suertiok bida burtxo. Suertiok berde? Bai. Momentu bonien, leku bonien ometia. Eta egile aldek pintxua jaten nahi izala, hola, argazkin bat intzile, eskatu zila iteko eta horren arira guain modeloa izela. Bai, hola izin zen bai. Nire gradua mairako lan hain je, bueno, hitzen egon hitzen bitartien, atzen alditxue, da, derrepente, pasesan Andrasko bat, eta argazki bat eskatu zen, da, bai, etxesan, da, hortik aurrera, boli, gerotan ditza bat, Ostras, ona. Basekia, Barcelona junitzala, gero Milanea, guain munduan hueltak abilela, eta puri jena hola, ez da? Bai. Mundu eskurritzen, azkenian. Oneri esker, modelo lanari esker. Ondo, goxatu eta jarraitu goxatzen, eta zukalden aritzea laiz. Bueno, nire plater izarra, izango zan tortilla itxi, Tortilla? Ensalada konteta ma deuen. Bueno, zozekin hasten dek. Bueno, gaur ingo jauna pixkat elaboratu eta ingo deuna da, miliorri bat, guziko zuen patatakin, sapuakin, otarraizka hemen barrengorrekin indako nasketa batekin, eta hori dana Amerikar saltsa batekin aberastuko jau. Ados? Gozoa. Bueno, bainei aholkoak eman, nola jarri berdaten, zuzen jarri, nola ibili, Ederto. Eakutziko jak, ez da? Ta nik iri errezeta eakutziko jak, bale? Perfecto, bai. Bueno, hemen osagaien plantxa, eta guantxe gatoz garatu, eta txukun ibili. Bueno, lagunak, eta Jon, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Baitu, esan dizuen miliorri antzeko bat ingo deula, da montaia bat, patata, ingo deula da panadera bezala moztu eta prejitu, geho, piperra jarriko joue bai, geho jarriko jouna da sapua lomo ateako jau, plantxan pasa, ere bai beste geruza jarriko jau, eta gero ingo deuna da, otarraizkekin, barrengorrekin, gurinakin, ardua, esnegaina, eta hemen dakau, harto irina, horrekin ingo deuna da pixka lo ditu dena, ingo deuna da salteatu barrengorrik gurinetan, baitare bertara botako deu ardua, murrizten utziko deu, gehotako deu otarrezken aragila, eta ingo deuna da esnegaina bota, eta hori pixka ligatuko deu harto irinakin. Hola, krematxoa gelditzia bezala. Horun jarriko deu patata, piperradakin, gero sapua, eta gero nasketa hau gainetik amotako dugu. Eta hori dana ingo deuna da, saltsa batekin, Amerikar saltsa deitzen dara, ingo deuna da. Bertako buruakin, otarraizkena, sapuan buruare bai botako dugu, prejitu lapikuan, eta bertara botako dugu, barazkiak. Porrua, asenaiua, tipulina, batzuia, goxatzen jungoan enian, ingo deuna da, gero, hemen tomate murriztua dakau, ingo deuna da, gero, brandilla bota, flameatu, ardo zurilla, ingo deuna gero, arraian salda bota, hori iragatziko deu, eta hori ere bai, platera eratzeko garaian, okainetik botako deu, azpin jarriko deu, nahi duen bezala. Ados? Txura ona. Danetik gustatzen jatia. Bai, egiz esan bai, berenjen izenezik, Berenjena ez, alberginia batez, Eta gero azeitxuna bai. Azeitunak ez gustatzen? Frutiez. Fruta gutxi. Hori joan aizun beste, baina... Nik jateaten fruta bakarra azeitu nade. Bitxo. Nik danetik jateat. Zori honez o zori txarrez, ez egian. Bueno, ingo deuna lanian jarri. Eta lanian jartzeko, bituza, patata zuritzen bai, ez da?
hori bai. Zuri gailuakin nola banakin? Hobeto Zuri gailua. Venga, bendaka, zuri gailua, zuritu, eta gero panadera, dek, hola, luxeska moztuko jau, vale? Perfecto. Eta oliotan jarriko jau goxatzen. Eta ni beste alde ingoitena dek, beitu, otarraizka garbituko izkit, arraian burua garbituko, eta orduan ja, ere bai Amerikar saltzan oinarri jaiten jarriko gaitu, vale? Bueno, eta aldi berian kontatu inberdiak. Kontatu ja kondoa ber nola izan nuan egun hori, aurrenengo argazki jatea zida Andre horrek eta horren arira, noa bialduzin argazki hori, nola izan nuan hau guztia? Bitxu, egun normal bat, bueno, esan egon euririk, Bilbo izeteko, horre suerti bina, baina, etorzan Andraskoa, hor momentuen, bere seme alabakin, bueno, ez tegit, alabak edo semie, baina, bueno, horrek ez dutxe importa. Da, etorzan, zazten, ni veikularrak ino nintzen musiki entzuten, eta zazten, argazki para ditxiko ez tezu bataten, da Lucia Marzo da uneskia, ez da sistema zuen, Bilbon ezagune da. Eta beak atea zin lendabiziko argazki hori? Hori da, hor momentuen uliebe baltzuk inoan, ze, bueno, beste konkurso batera apunten nintzen, enan jakin non sartzen nintzen bez, baina, bueno, uliebe baltz, hor momentuen. Eta hortik aurrera, torri izan Bartzelonako agente bat, eta, bueno, azkenien beraz, presente nintzen, torzan Bilboko agentzira, eta esazten, bitxu, ni guztu leku ego zulegura agentzitzen, eta Bartzelonara mugiu biharko zinen, nahi zen ezkero, klaro. Planian jarraitzeko, edo ja argazkitan, eta nola izan zian lehen da biziko urratzorre? Ja pasarela nola, o argazki izan zian marka batentzako, o nola izan zian ez hori? Bitxu, hasikeran, egon nintzen, bueno, konsinetan hasiko naz, bai, zuritu hori. Bale. Hasikeran, bueno, nik enaban gure, zan izan nire intentzinoa repente modelo lanetan sartzia. Eta ikesekin modelo izango itzanik, o izuan nire... Ni hasi nintzen komertzial moduen, garagardoan komertzial moduen. Da ikusten noa nintzela heltzen, ia mairara. Zeitu bankeio ean saldu baino. Hori ez galtu. Bai, gutxi gora bera. Bilbon bizi nintzen eta ez dutzen emoten alkilerra ordaintzeko ez, ordain esanan, bueno, salto bat ingot, Bartzelonara, da justo librausan logela bat, Bartzelonan, unibertsiadeko lagun batzuna, da hor sartu nintzen, da hortik aurrera jalanak hasi ziren urtetan, hasikeran erropa piloa probatu, argazkitze, pila referentzi diferente, eta, bueno... Osa, lehendabizi marketantzako izan nuen orduan. Bai, outlet... Outletantzako, eta hori zateat zituan, sare sozialetan, o revistetan, o no? Hori urtetan zen, komertzio elektronikoan batez be. Bai. Outlet, ez da gizea, 50% descuento, de repente ni arpeixe hor. Bikain. Bueno, así que eran, esanan, hausta, nire mundue, baina, bueno, ero argaziz ikusia, esanan, bueno, ojo. Venga, zeu zer badao, Hor esategu jendia, bai, argazkitan batzuk esategu, ni inoizen gateatzen guapo, eta esatek, inoiz ez bai zateatzen guapo, igualdek, ez aizela guapo, zeiteik, hobetu iteik makinak, hobetu ikusteiz argazkitan. Ez da giz, nik uste de makillaje gazko itzen dela, bai, lagundu itei makillajeak. Honek enduko txatez be, bai? Bai, kentu jo pizkat, txukun jarri, eta gero esan dakoa panadera moztu, hola, goiti bera, bale? Vale, perfecto. Venga, hau ingoiten nahi kemendik atea. Listo dago. Vale, oso ondo. Oain labana hartu, eta xerretan atea. Zina beriko, eta hau txikitzu ez da? Bai, hobeto moldatzea izena, igualdik. Bueno, eta orduan, hasi dituan lehendabiziko urratzak hor, eta... Hola, ondo ikustezu? Ezin jobe. Hasi dituan hor lehendabiziko urratzak, eta noiz izan nuen aurrenengo aldizola pasare lagun baten ate itzana, o ja beste urratz bat emanuala. Erotor zan, COVID eta, bueno, bakizu. Bai, COVID etorri guan, da hoze. Hor dena delitu zan, baina, bueno, joan nintzen Madrileko Fashion Weekera. Bai, Fashion Week. Bai. Zer dekori zehazki? Da, azte guzti bat, desfiliena, da holan. Bai. Da, joan bierri zen nintzen Madrilera. Bai. Eta lehenengo amtxu ez, arropak eta, bueno, probau. Ia balixo bat dutxu ezen, da horiana. Eta behin hori inge, aukeratzetzue, edo, sin más, como la jungla. Dauz pila modelo, eta dekozuz, irulau oportunidade desfilietako. Danik, suerti binaban, eta... Eta aurreatea guan. Bai. Eta desfile horietatik, orduan ja, ze izan iban, desfile potentiak? Bueno, lehenengo tokeiate zen, jóvenes promesas. Zauz, desfile batzu ja...
profesionala izena, da beste batzuk hasi berri dauzen zerak, diseinadorak. Gaztientzako. Tokeaten, bueno, niretzako esan izen erropa politxe, hane, holan, kombinazio arraroak. Ez oso sentitzen. Bapes. Da, bueno, holan behatan aban aurrera, bai. Da, hori momentu bai izin zela latza, holan, potroak ez edo, bara. Bai, hemen. Nervio asko, bai. Baina, bueno, urten zan. Da, ipizte ganea, txankeleta bat, da, zapatia diferentia, da, karo, horre ibiltzi ez da, erresa. Osa, jarri ziren, ia mozorrotu da sentitzen, Bai, txori malbentzeran. Bai. Ondo. Baina, ematik enez ondo ateaguan, eta gero, eta lan gehiago, eta... Eta guain ze guzten zeik gehiago, guain jarraitzen deki markentzako eta gauzak egiten da aulet eta olako gauzak, o ja gauza serioetan bakarrik antzate? Apurua serio badio, bai. Diruko puro bai, igonda bai, asikeratik. Aldatu indek historia. Bai. Politxo. Bueno, eta guain basekiat Txiletik etorri berri izan naizela, ez da? Bai. Ze topatuek Txilen, zertan egon izan zehazki? Bitxu, da guztitzen hon itxemen lanien, txingito baten. Da, esana, bueno, topeko eta agentzi bat Txilen. Betu, lagunduko ja gauza bat, barkatu jak moztia. Nik buruak moztuko eskiat, hiri pasakoit, eta hik hauei azalatea. Azalatea eta honea botatzen jungo ditu, bale? Perfecto. Venga. Orduan, Txilea ju naiz, eta ze izan duan, ire Bartzelonako agentzi berdinakin ju naiz area, o zenekin ju naiz areaka? Bitxu, ChatGPTen galdera dinotzen esan, ze agentzi dago hemen Txilen, ondo funtzionatzen dagoena, eta topena nau, Wheel of Model ditzen da. Eta nire agentie bertokoa, nire hori ezagutu ezten lehenengoa, hori jarri izan kontaktuen, bertako agentzitzagaz. Eta hortik, kontratua sinatu noan, eta oporretan joan bana zen be, diru apurtxua digaziot. Horreri esker. Ez asko, gehizena, izen da diru egaztetik, basikamente. Bai, gaztau gehiago indekin baino? Askoz gehiago, baina. Hori ez negozio ona, Jon. Baina, bueno. Eta, ze... Botate jomonaz? Ez, hori ez, beizak, aldean ziz, haue botako eskia gonea. Honekin niko honek zuko atea, honek sustantzia atea, eta gero, admenateatzea sustantzia honetan, zuko honetan niko honetan barazki goxatu, eta Amerikan saltza prestatu. Vale? Bota zalagonea, bai. Eta, orduan, zenbat egun iteituan lana edo, nola izan nuan hemen Txilen, zenbat denbora egon? 60 egunez egonaz bertan. Bai. Eta lan, egin dut, 6 edo. Normalak diru gastatzea orduan, Denbora larre, denbora libre asko. Denbora libre asko. Bai. Eta orduan bidaiatuek eta leku berezik eta ezagutu eta olare bai, oza? Bai, urtenaz, iruzpalau biderrez, Santiagotik. Bai. Eta egonaz enbalse Ieso, izeneko leku batean, super politxe. Eta gero bai kostaldera joan nintzen. Bakizu Txile herrialde luziena da, mundukoa. Eta bitxu, gitxi, mugiduna, segi izan, ze azkenian lanak eta urten bierzienak Santiago zion. Oso urrutira ezuan. Hori da. Osa, bebera, Patagoniara eta guzteko baten joatia, baina azkenian imposible. Urrengo batako utziek hori. Bai. Urrengo baterako, espero dute volteti. Eta zeba ez aizkun, diru gabe gatu aizelako edo denboa gutxi eukiekelako? Denboa soberan eukiek? Bai. Baina ezin izan urrundu, ez da? Diru gutxi, ja kalkuloak eitzen azitxe, azkenian... 60 euro bizuz egunero. Ondo bizi nahi bazu, klaro. Bitxu, gehiago zukaldatu birritzen da. Bai, kozineti da hori eskasi gindan zorretan. Hombre, kozinatzen behar Patrika... Hori... Nabarmentzik egia zen, Ato trapo ibilnaz. Ato trapo ibilia izorduan. Vale. Bueno, hemen. Lehen da biziko burratzak inditugu, Bai. Patatak martxan jarri. Hemen ni arraiare txukun garbitzen denez, bakizue, honein diotena aragiak endu, garbi utzi, baina tripalden beltza hue ukitzeue, eta hoiten diotena da behitu, hartu papelakin, eta txukun utziko jau. Gero xerra ehar batzuk atea, eta pregitzeko. Hau ingo deuna da behitu, hau martxan dakau, bizkat energia gehiago mango ziot. Guztenak endutzalde bai, Igualdik, nik hauek ingo izkiateneak gero ikusiko zu, hauek erditik amostuko izkiat pixkat, eta hauek salteatuko izki jau, gainean dotore jartzeko. Eta hauek ingo izkiau pikatu, eta barrengorrikin nastu. Vale? Oie gortxe jarri, eta hau garbituko janik, eta bitartean jungo gana da, Adur Arrietana. Ondarriko artista hau, gaurkon hemendik kanpoko errezeta batekin dator, eta ez dakitik Txilen, Mexikon da, Perun da bezala, ceviche jan aldituk. Bai, probat, ez da... Ez aiz, gordin salia ez aiz. Ez? Bueno, ea Adurrekeak uste zigukena gustatzen zeiken. Ea rakizti isieta, guazen ikastea.
Kaixo Joseba, hemen adur berriro. Gaur, Sudamerikara goaz. Zehazki, Perura. Venga, guazen zukaldera. Gaur, zebitxea prepatuko dugu. Hortarako, importantena arraia. Alde batetikan, ezurrak kenduko diogu, eta prepatuko salda. Bere letxe tigre. Hortarako, tipula, baratxuria eta martorri pixkatekin. Oain dela urte batzuk, Perura bidai nun. Eta handikan, pixka bat kaletan ikusita, zebitxea izaten da beti street food, hori bai, normalian merkatun, kaletan, eta ikusten dugun, hango emakumeak, hango amak, preparatzen dute arraia eta gozo potentea. Normalian platerra potente izaten da, Osea, bizitasunarekin, baina potentea. Perun, zebitxea goizetan bakarrikan jatzen da, bakarrikan bazkaltze orduan. Zergatikan, beraik ez dakate izozgailurik, orduan arraia freskoa izan behar du. Eta beraitzako, justo harrapatu, itxasotikan platera juten da, direkto. Eta botatzen dute pikante puntu hori, ere bai, pixka bat, bakteriak edo zein txarra, gorputzareko txarra emateko, pikantea jate dute desentire bai. Aterako dugu haragia arraiari, espinarik gabe eta azalerik gabe, eta moztuko dugu tipula, tomatea, botako dugu limoia, gatza pixka bat, botako dugu pikantea, eta hor botako dugu arraian haragia, ondo pikatuta. Gozingo dugu arraia, limoiarekin eta gatzarekin. Perura jun ginenean, baritu genuen limoia gehiegi botatzen dutela zebitxari. Eta galdetu genuen hango sukaldeari eta esan ziguten, haiek botatzen dute 3 parte limoia eta saltza parte bat. Guk gure kasuan, hemengo jendeentzako ezaiola gustatzen horrenbesteko bizitasuna plater batean, ingo duguna, erdi banatu pixka bat, bale? Orduan jarriko dugu 2 parte limoia eta 2 parte arrai saltza, bale? Gure letxe tigrea egiteko. Eta ondoan, guarnizio bezala, dakagu, boniatoa egoziko dugula, artoa pixka prejitu ingo dugu, gaur egun ikusten ditugu, restauranteak, igual kanpoko restauranteak edo hemengoak ere bai, pixka bat zebitxeak jate dutenak. Baina egia esan da, Euskadi mailan, jendia arraia gordinikan jan, gustatzen zaigu arraia pilo bat, baina parreian, hori bai, baina zebitxea nahiko berezia da. Nik rekomendatzen dut, azkenian platerra oso osasuntsua da, arraia freskoa, txorakirik gutxirekin, eta gero abokate eta boniato, alazen olako berdura onak, gorputza entzako. Enplatatzeko jarriko dugu aguakatea fin-fina moztuta, boniatoa ere bai fin-fina moztuta, eta artoa ondoan. Eta erdian gure zebitxea. Platano chips batzukin bukatuko dugu. Eta bukatzeko martorria jarriko gainean, polita gatzeko. Joseba, bukatu dugu azen olako zebitxe koloretsua. Animatzen dizuegu zuen etxean prespatea. Venga urren arte, aio! Hau padur, eta gora xebitxia gaia, mani asko gustatzen zitek, Hor egia esan, hola ospin pixkate, ospina ikasu untan zitriko bat egin, hola pixka zukaldatuta gauza, eta arrai garbila eta xamurra, hola jarrituken gauza haiekin, besarka da hondi bat, eta jarraitu hola, guri gauzak erakusten. Atzerriko gauzak. Gurekin jarraitzeko, gure errezetakin, hemen behintu, Olione dakan sustantzia bakargan oliuana, ze kolore, ze usain, da ze gauza errazkan. Guaina bingo deuna dantena. Zapaldu buruak, mami guztia atea, eta esentzi guainik eta gehiago ateako jau. Eta honei guain ingo deuna da, barazkik bota, eta gero, likoria, ardua, eta salda. Goxatzen utziko deu, eta gero ikusiko deu, birrindu edo iragatzi batekin ja, nahiko izango otean. Vale, zu jungo zea otarraizka horiek txukuntzen, vale? Beitu, esan dizuten bezala, hauek, zuritutukenak, ingoitu, lauki txikitan, nik barren gorrik hemen gorritzen jungo naiz, eta bertan gehituko ditugu. Eta beste alde, hauek, ingoitukenadek, erdiraino iriki, vale? Erdiraino pixka gehiago, eta hemen dakan txikin pixka eta gola kendu, vale? Tripak, tak, hauek entzizkio, eta hola utziko ditu, vale? Hauek txikituta, eta luze hauek hola. Perfecto, venga, hoi, ire lana, nik hemen barazkik hartuko ditut. Vale, eunia botatzeko, vale?
Eta esan detena da, barrengorrik bai martxan jarri behar ditutela. Barrengorrintzako ateako etena da hemen hauxe bea, eta bagoak txerrek itxarraka. Hemen gurina jarrikoet, barrengarri botako ditut, eta hemen beste gurina hori bai, honea botako. Piskat olio gehiago ukitzeko eta kremositadia. Hola, ondo doa? Ezin hobe, Bai, ezin hobe. Holaxe oso ondo. Ni hemen barrengorri jarriko izkiat, hauek uretatik pasata garbituko ditut, eta nadakin goaz aurrea. Jon, egila alda ikustean, adibidez, modeluen bizitza. Azkenian bestianak izton eharra ikustea, eta ez dakit, zuzan desuna guain pixka de ekonomikoki hobeto, eta diru pixka gehiago irabazten, baino, lujozko hoteletan, holakua da edo... Normalien bai egoten da, aurre kontuen araberakoa da beti dana. Segun ze markak kontratatzun, danetarik egon da, baina normalien bai egoten da luzu punto bat, beti, bai, lau izarrikoa esango neke, gutxeko era. Bai. Da, ni hona zen lan potentienetarikoa izen zen, adibidez, Lisboan. Bai. Eta horre ginen hotel baten, ez da gita, aurre kontu potenti izin zen hori, ez da gizema modelo ginen hor sartunde, hotel bardinien, dietakin, eta, holan... Dana. Bai. Ato trapa esatekena. Bai. Bai, Da, iztetzuen denpori horre turismo haitzeko, azkenian hainbeste modelo gestionetako, egun baten iruk egiten da belan. Beste baten beste iruk, eta holan. Agenda potenti izin zen, irula egunekoa, eta niko gina bazan, denpora libre pilloa, teleferikoan juteko, Lisboa ezagutzeko, edartu holan. Ondo orduan, ez da? Da beste holan aipatzeko beste bat, Mallorcan izin zen, barku bet itxiztien belero bat gidatzen, da holan. Bai, Da, bueno, bai. Azkenean, inoiz, pentse ez dotena, egin dot. Tokatzen nahi zaigitia. Eta penakin itea, ez da? Penakin. Ez da penia, bai. Gozatzen, pilloa. Da, catering eben, normal izeten da, potentia. Bai. Eta, hombre, azkenian modelokor gustu ateatzeko, irrifartxu ateatzeko, eta posik, eta tente, azkenian ondo elikatuta, eta ondo zainduta, para onberko zeate, ez da? Ondo zaintzeskua egitezan, bai. Blan guztizek ez tia, holan, placer handioaz, imagine, noizbenka tokete jatzu eitxie, negu sarratuen, udako erropi ez da. Zuza oso horre bainu jantzi izan, 4 gradutara, da piztinara sartu behar zu, ez da git. Olako gozaibe badauz. Karo, hori beti modan zaudete aurreatuta garaiz, ez da gauzak eta erakusten, pensatzeiat. Bai, azkenien, neguko gauzek udan eitzen dira, grabetan dira. Eta udako neguen, bai tokeate Madrilen egotie, 36 gradura, irutxaketa azgani, da, bueno, izerdi patxetan, txarto pasetan, baina, bueno, azkenian, pasetan da, pazientzi zeuki, da, orduek aurrera doaz, argazizek urtetan doaz, así que... Eta holako sesio batian azkenean, zenbat argazki ateatzen dizu, zenbat aldiz, pasarelan eta ateatzen zertenen igual mugatu izango, ez da? Zatikan pasarelan atea bertzea, guelta eman berdezu, eta listo, baino argazkik eta atea berdianien, eta holako gauzekin berdianian, jornada luzeke bai izango dia batzutan, ez da? Bai, begizek bukatzezu, flashakin, baina... Lertuta, Bai, gorri, eta... Bai, Deskantzu bierra, bai, benetan. Nahi dozuna inbakarrik, hogera sartu da, dana baltzegotia. Bai, Eta, guain, ire helburua hori dek, hola modelo lanetan ibiltzea, bueno, guantxe horrekin nahiaiz, ez tekiat beste zehozedakasun... Bitxu, egin esanik egin zaietza graduat igeziot, lehin izenekoa, eta Indian nengoela, topena frankizi bada, Indian dagoen hautxe momentuen, baina... Indian, Bai, estatu batuetara eta Australiara helarazten da bila hau frankiziz, eta hori guzteko baten, etorkizun baten hori hor lan eitxi, baina hori, nire intentzinoak ez doaz, etorkizune planieta. Pausu, bai. Dirue, guri zen dut, modelo lanetan irabazitako dirue, horretan invertidu, baina momentuz, ez da holari zen. Así que... Pausu, jongo naz. Modelo bat izateko adibidez, ez dakiat hori barruan eamate zuen, edo ikasin beharko dare bai, ez da? Kurtxok ematitu zuen, elikadura zaindu behar da, ez dakit, pixat euskila hartu... Euskize justo ez. Bai, bestela... Euskila zergatik, ez?
Ba, antza... Claro, iaiz begi urdina eta txurilla eta modelo erropa... Guzteteak hori nik dekot perfil bat, eta nire perfile ez da eguzki jartzeko. Ja. Ganera, bai, azalerako ez da... Ja, oza, ezin naiz moreno jarri eta hola, bestela etzaizkia gustatzen, Ez. Eta nire ulie bai, hola nixen bia. Nire perfilerako hori. Bai, Holakoa. Eta hi bestela, leheno hola ibiltzeitan, bai, nahiko txurilla izan, edo hilia... Nola eukitzeguan? Bai mosteguan edo... Antzekoa. Antzekoa. Ez da, nietzako ez da izen kanbizan dizea egitezan. Vale. Bueno, ez da egite, zera ikustezu hau? Oso ondo zaudek. Bueno, guain behitu, Ingo jaunak, hemen behitu, barrengorriak horretzen nahi dira, ardu gotako ziet, murrizten utziko jau pixkat, egurra emango ziot, eta behitu, guain aldia zu nahi da, behitu, hauek hemen utzi, Bai. Hauek, barrengorrira botako eskiu, baina guandik anez, horiek bukaeran. Hemen bastarrian utzi, hemen txe, beste bastarrian. Vale. Eta guain lagunduko jakenak zuritzen azena joa. Perfecto. Hau hemen dikan garbitu. Bai. Nahiak esku garbitu horrerazkan. Lantitxo baten, bai. Hau ekenduko eskitemen, honea. Vale, hau garbitu. Eta elikadura aldetikan eta hola, zain duin biardek adibidez? Ze tokatzen zei jatia, ose inbiardeko, ze ezindekin, ose ertan... Ba, betxu, prinsipioz, modeloak, normalien, bueno, nik ezagutu dotezenak, zaintzen dio ondo, eta, bueno, euren elikaduriek, matxa, bueno, batez beneskak zaintzen dira, baina mutilen kasuen nik uste dute horre manga larga gizago, bela? Bai, Bai, nik kasuen, edo zer jan, eta ondo, nik metabolismo harinekot, eta enaz loditzen egitezan. Ja. Orduan sortie, bai. Baina bai flakua izela, ez da? Flakua, altua, horre bai eukiberko, itu neurri batzuk hor barrun sartzeko, ez da? Bai. Normalien mutiletan izaten balo eta gostetik gora izen eukibizu. Bala eta gostetik gora. Bai. Bani hortxe. Beradore hortik guzu, Zure gaioa. Bai. Hori. Nik 10 zentimetroko takoa garri ezkeo hortxe. Beitzu, bai. Bueno, gente operetan da, Bai, opera dute. Bai. Zer dio, altu izateko. Bai. Katxila. Turkian edo, ez da inu, maia, bai. Tupia honea oino jarri, no? Pero bai, bitxu. Baina bai operatzeituk altu izateko? Bai, nik irakurri oso zer, bai. Bai, Da, hori. Bai, guziotena izen da, aneskatan adibidez, desfiletako da pisu konkretu bat bizu da, karo. Bai, eskeletikak eta eskuteko. Da, inoizen da, bueno, entzun dutena gaitxik, eta hori, pisatzeko orduen, arrizek haze piseu, eta holan, karo, orduen heltzen die. Benetan? Bai. Arrillakin pixau? Olako gauze egon die. Bai. Bueno, hori pusketetan in. Patatales, bai, holan. Bai, hola, patata bezala, hola. Xerretan in, da listo. Fintxu ez da? Hemen, jadazkau, barrengorrik, otan raizkak, eta esnegaina eta ardua. Hau, murrizten utziko deu, eta earki dijoa, suabe. Jo, ja guzine bai boderra, Usai agarra zekau, bai. Eta patatak ja listos ezkau, Hau, arroa. Azena jo ere bai bota bertara. Bai. Vale. Ona, ez da? Bai. Eta patatak jain da azkau, Beitu ze itxura dakaen. Patatak ingoitutzen da iragatzi. Eta hori ikusi zuen bezala, olillo asko bota deu, baina hori birtxiklatu ingo deu. Arrautza prekitun bat iteko, o patatak joiteko, edo zer gauza prekitzeko, balioko. Orduan, hau hemen ladako deu ja, biuna daudela. Engatorre ibera, berua ziok. Eta utziko deuna da ja, arraia pregitzeko. Hau esantet erabiliko du da, hau lolitzeko. Baina ikusten nahi nauk, itxura eharra hartzen edekela, eta ia, ondo dengo gala, gero, platera hartzeko. Orduan, guain hemen. A ber, barazki hauek. Betu. Vuelta eta vuelta. Botako deuna, tomate konzentratua. Vale. Barroa. Nia. Nio, vale. Hori nabazu ja bera bota, hemen organikoa bota. Perfecto. Hau gero salteatzeko ere listo dazkau. Hau zema lagunentzako da? Hau zema lagunentzako? Ba, itanentzako hortxe biliko gaituk, Bai. Jango da. Bai. A ber, beste plategiriz badago. A ber, rendabiziko platera balimak hau zerbait. Hau bigarrengoa jarri eta postre pixkat, ba, lagunentzako erraz. Beitu, txura erratzen edek. Eta guain esan dagoa, hemen ningo itena de guain, hemen txekat, hemen txerua, eta guain ningo itena de hemen. A ber, ondo ataz ezaiteken, Bota.
Vale, zu pixkatin. Oso ondo. Eta hemen zutxo okuteken nian. Guain, ardua. Vale. Eta... Kriston sustantzia, sekakonek, Hemen ingoetzen guain. Salda bota. Eta nik uste eta gero iragatzi txiki bat egin ja, hor gehatukoan zukuak izango jala, baina honak ez, urrengua. Hemen arraizopa bat diteko gauza jarra hau. Dena ondo birrindu, txino batetik pasa, eta oinarri jain daukiko genuen hemen. Sopa gehiago gotako genuen, salda gehiokin igual hobeto. Bueno, hau listo, eta guazen beste reportaia ikustea. Zehazki jungo gea Meñakara, Otumetxuko labera, eta segituan gaude bueltan. Txiko dugu goxatzen, iragatzi, hau listo, hau ere bai, gio hoi prehitu, iain dio, gure errezeta, guazen bertara. Haupa, Joseba, txomin naiz, eta hemen gaude Otumetxu baserrian, eta nahi bauzue, sartuko gara Otumetxuko labara, eta erakutsiko dizuet zer egiten dugun hemen. Otumetxuko laba proiektua hasi zen 2016-17 inguruan, ona bizitzera etorri ginenean, ni Bilbotarra naiz berez, baina ona Meñakara etorri ginen, Otumetxura. Eta, ogia egiten nuen etxean, lagunentzako, gurasoentzako eta horrela, eta ona etortzean, pentsatu nuen, zergatik ez hemen Otumetxun egitea, labe handi bat jarri eta ogi gehiago egitea, ogi osasuntxu bat jateko. Legamia beharrean, 10 orea erabiltzen fermentazio luzeak egin alizateko, eta irinak ere ekologikoak eta harri errotan eotutakoak. Eta aldela, ahalik eta gertuen erosiak. Horregatik, Arabako baserritar bati eroste dizkiote irinak, gatza ere añanako gatza da, estia behar dugunean ere bertoko ekoizle bati erosten diogu, eta horrela. Otumetxuko laba, laba txiki bada, eskuz egiten ditugu ogi eta gozo guztiak, eta orduan, badaukagu baserriko betiko opila, badauzkagu ere ogi semintegralak haziekin, hasi gabekoak, eta gero integralak, gari integrala, espelte integrala, zekalea ere, eta aparte egite ditugu, 2 gozo ditugu almendra gaietak, eta orain gabonetara begira espolboriak. Orain egiten ari garena dira baserriko ogiak, horrek lehenengo fermentazioa egin dute, eta orain gabiz, hore hauei performa ematen. Utziko ditugu horrela 10 minutu edo, eta emango diogu ogiak izango duen forma. Sartuko ditugu saskietan, eta hartzitzera doaz bihar goizera arte. Baserriko ogi hau irin erdi integralarekin egiten dugu, eta horrez gain gero fermentazio luzeak egiten ditugu. Zertarako horrela glutena preliseritu egiten du fermentazioak berak, eta gure estamuak ez du horrenbesteko lanik egin behar ogia jaterakoan. Guk ziurtagiri ekologikoa daukagu, eta beraz, egiten ditugun bai ogi eta bai gaieta eta gauza guztiak sigilu ekologikoa daukate. Guk ogia labetzen dugu astean birritan, astearte eta ostegunetan. Eta orduan egiten duguna da, igandetan mezu bat bidaltzen dut, WhatsApp bidez, eta aste horretan ogia nahi duenak, itzuli egiten dit, eta esaten dit zer nahi duen. Eta horren arabera nik astea planifikatu egiten dut. Eta orduan gero, astelenetan, hasten gara masak egiten eta bar, eta asteartetan bai, asteartetan laurak, lauterdiak inguru altxatzen gara, labea piztu eta ogiak labetzeko. Nire bezeroa denak dira ezagunak eta oso fidelak. Ze baditut batzuk astero berdina hartzen dutena, eta astero etxean uzten diedana
beraien ogia, beste batzuk eskaria egiten dute eta aldatu egiten dute eskaria. Baditut ere kontsumo talde batzuk, eta gero beste leku batzuetan, Bakion adibidez, taberna batean usten dut, eta jendea aradoa ogiaren bila. Eskola batera ere banoa, ogia eramatera, instituto batera, eta gero badaukagu ere produktore txikien sare bat, ekoizle txikien sare bat, sarearen izena Uribe Butroeko sarea da, hau da gure eskualdeko sarea, eta bertan ere egiten dugu salmenta zuzena online bidez eskatzen dute, eta gero gu eramaten dugu produktu guztiak etxeetara. Heldu gara labera, hemen ditugu 2 labe txiki, biak dira egurrezko labeak, piztuta ditugu, 225 gradutan orain, eta sartuko ditugu zekale ogiak. Hauek dira zekale integralak, da oso ogi potentea, osasuntxua, oso ogi famatua, hemen otumetxu. Ura purtxo bat botatzen diogu, hobeto igotzeko, denbora jarriko dugu, 45 minutu. Bueno, orain moldetatik aterako ditugu, eta utziko ditugu bertan beste 5 minutu edo. Hau egiten dugu beko partea ere ondo egiteko, eta orain kanpoko azala edo apurtxo bat gogortzeko. Bueno, eta ez zaita astu, espolboroiak horrela ditzen dira, ez direlako polboroiak. Eta zergatik, badaukate polboroiaren antza, eta irekitzen baditugu, polboroia ematen dute, baina ez daukate txerri gantzarik, gurina daukate, eta arrautz apur bat ere badauka. Horregatik, deitzen da espolboroia. Bueno, Joseba, ikusi duzue gure egunerokoa, eta nahi duzuenean, hemen gaude, Otumetxuko laban, zuen zai. Agur! Hau patxomin eta gora benetazko ogila. Ze garrantzitsua, gaur egun hainbeste, triskantza dago, liseriketetan da bestian eta egia esan, fermentazio luzeko ogileak, integralak, denak horreak behar dugu pixkanaka, elikatzeko eta ez betetzeko. Hainbeste elikagai dazkau bakarrikan goxatzeko, baina inberdi goxatu taldi berian elikatu. Bueno, bezarka handi bat okin guztiei eta jarraitu horretan. Goxatzen da goxatu arazten, da elikatzen. Bueno, gurean jarraiteko, behitu hemen, hau mermela eharraiten nahi da hemen, jope, eharrain digu gaurkoan. Hemen ningo ekenadek. Hartu honekin, mingainakin, dena honeain, bolket ezateana, taka, dana ondo harrapatu, eta gero honekin pixkatola ja buruiek eta zanpatzen eta zuku guztikateko eskio, eta hori inda dakau. Ingo duna gero igual da astatu eta gatzan puntua jarri, hemen ebeitu zazue, hemen gure barrengorrik eta otarraizkak ardo eta esnegainakin zeitxura dakan, horri gatza pixka botako jot, eta baita ere botako jo gatza patata hauei. Gatza pixkat, otarraizki, gatza pixkat, eta honei bai. Hori ja hartu eta zure kontu. Bai, horren bolkete, alde laguntzia. Lagunduko hit? Venga, bai, egin zuk, ze... Venga. Baita. Nahi lie, Lio. Venga, bota goitikan, harrapatu hemen sartean da ona. Ezin hobe. Gauen zanpatu aldeken dana beraka. Eta listo. Hau ega biltxe ez da, plaster dinezu. Hala, plaster? Bai, oide, arrazoi. Hau apurtxe bateaz. Bueno, eta hik, Jon, euki aldek erreferente ikan histori hontan, baldaka baten bat esan dekena, honek inspiratu itesiak, honetan fijatzen hau, honekin ikasteit. Bueno, urbilekoan, Jon Kortajarena, igual, ama bialista, niena segon horre YouTubeen eta bizo asko behitxuten bez, baina ama bialtzeste zena, adibidez lehengo desfilerako, eta biztaso bat bai, monotzon. Bueno, hori, zemozan nire referente, algoan esan bat, hori, nire referente egitxak gotez, futbol maian egiz esan. Bai, futbol zalia. Aritza duriz, adibidez, bai. Egi atletikeko baina gipuzkoar bat, tak, Eso, itxu, hor da. Ondo, ai. Orduan atletik zale amorratu izango, ez da, gerrikarra izan da, Hombre. Ondo. Non jabadeko gut, eta hori guzti guz partiduek. Bueno, aparte nire haitxe gurasoak bai sositxoa die, eta
disfrutetagu. Hortonez, hainbeste, baina pasarutien, batez be pasarutien. Bueno, etorriko dituki. Etorriko ditu momentu honak eta horri helduertzeko gainien egon da goxatu eta animatu. Hori inberdana. Bueno, a ver, Ibiza zen marmeladatea jaun hemen. Bai, atau. Earra indio. Ja, honek azurrek, Oide, zanpatu, atea hortikan, aldeken dana. Eta nik hemen pixkanaka platera aratzeko. Ikutenak, platera hemen jarri. Eta behitu hauek, Xerra fin-finak inditugu, eta ingo ditugu vuelta eta vuelta. Epa, a ver. Kia botatzen ikusi, baina alde hortan hor bai. Omen, 2, 3 eta 4. Gio esan dekena, Guain platera bat prestatuko ikeren goizkia gehiago, Dano jateko lazeratze, vale? Eta hemen albure, otarra izkak. Vale. Eta, baldakazu hemendik aurreako, igual, bestakit kontratu barrun edo nundik noe biliko zean, o baldakizu zer tokatzen zaizu nitea, o zer beste herrialde eta leheno esan dezu bai Asia aldea ojun berteala. Bai, ez dakit nola dakazu noi guztia. Ba, bitxu, lube zain pronto, kontakte hozten, Turkiako agentziko, bueno, morden deitzen da, agente bat. Bai. Ze aurrekoan errakastatxu izen zan, egon aldiz, bertan. Da, pentseo bueltatie, bari, rekupeetako gazte dauden anik izan. Da, bueno, ez da izen goten, igual lehenko Greziara, ietxu bat, eta txarto badoa, Turkiara bakit horre, bueno, nire garantize izetil ez da. Hori, nire plangintza. Hori izango zen, urtarria, otzaia, martxoa, utxi gora bera hori, bai. Eta zein goitu gehiago, desfiliak, o ze gauza tokatzen zeskikitia? Horre, arropa pila probetia. Bai, arropa pila probatu, hau listo zekaula guztiat, Hori izango argazki, hori 8.000 argazki sezinoa gotzeko, da deskantzeo etxien, da horrengo union bardin, da holan. Eta ire puntu fuertia zein dek, etekiati, alde hau, bestia, esaztien aldea, epurdi bizkara zer zein dek ire puntu fuertia. Ipurdi mapes, da esaztien agaitxik, eskerraldeko hau partie, bai. Galdetxozti askotan, ezin da zure alde hona da, nik baipa. Da esaztien, Txilen esaztien, ja, eskerrantza. Bai, Bueno, bai, hori aldi ez da. Zue, diferentzi egizte. Norbait ikuste genian, ligatu nire, kaixo, aldea jatzen asko. Barran ipini holan da. Bueno, hemen montatzen jugun hau, eta ik esplikatu jak, nola inberdia un desfilia, guain bat inberdia hau, hemen inberdia hau. Nabek ikaholkuk eman da nik ingo jat, Bai. Zaiatuko nauk. Tegia, zehaztegi jarri behar da, zegin behar da. Puntu ingotzu, bale? Ni puntuatu ingoek, eta muela, marri, harra, gainea. Nik iri puntuatuko jate, bueno, saltza jarratea zeik egila esan, artista. Zer da inbiar dana zehaz? Nik nire ikuspuntutik, osea, ja, esperientzia purtsoa eko, dalde zan. Lehenko eta behin, desfile baterako, holan, sorbaldak atzerantza, esan doztira gaitxiko lantak. Petitente, vale. Buru holan eurrez bebai. Bajatu apurtxo bat okotza, holan apur bat ez ikusteko hemen intxaur guztize. Vale. Eta gero arpeiserioa ipimizo. Bai, Zai baldakik arpeiserioa garte. Bai. Lan askota, gero azkenien urtetan da erreza banera, baina. Bai, ipimizo arpeiserioa lan, da pentsao barruen, zure barne aldien esan. Normalien erropie saltzen zabiz, ez da? Bai. Desfiletan dozunien da. Zube misuna pentseu, erosi hau, bale? Hori da, misuna. Nola jarri berdek, hau, erra. Etxanai. Osea, jarri berdek tenteka. Zorbalda gatea. Hori. Bale, kogorra ez ikusteko pixka gatxi. Da oin, pentseu. Porratuzak platera. Kruazan hau erosizak. Bale, katxura. Hori. Katxila. Ondo. Bueno. A ver, hemen Amerikar saltza botako, jau. I benetan kisto nahi indio hau, Bai, txera zona. Denboa gutxiniteko, hobeto zaila egitea. Beitu, guaningo eguna hola bota. Gainetik, Ai, ama. Ona. Hemen txeguain. Otarra jarri. Horrela. Garbitutakoak hauek ere, Bai. Vale. Politxo. Lau jarriko zizkio, venga. Bueno, iru. Vale. Eta horrek, aita esatezia, perezil pixka jarri bertziotela, Perezil pixka jarriko zio. Eta indiu. Jon, eskerrik asko etortzeatik. Eskerrik asko indituken gauzagatik, Euskal Herritik kanpo, goxatzen jarraitu.
Eta aurrenare, bai, modelo bat berbazo, bai, esa jo kolega kakela, que baldaro gaita basta ez tekela iriste, baina itxa, vale? Bueno, hemen txe, perezil pixka batekin, gaur korrezeta bukatu ja. Eskarrik asko lagunak horreoteatik, eta hiri jarraitu goxatzen, eta arrakastan, vale? Aio!